Tío, ¿qué hace? ¿Qué hace? Como se me queda muy el sueño.
lekua, ostegun zurila, jaizkibelgo zulua utzita, aiantabentura etorriaz urteroko legia betetzera nua. Oraingoan ere, pozez gainezka etorri naz. Segizio ezin alaia gorri ezker. Negua badi joa, poliki, eta laster, etorko dauda berria. Eman diezaiogun bada, ongi etorria. Ospatu inauteri egun abek, merezi duten bezala. Festa, dantza eta kanturako grinaz. Ahaztu penak, nekiak eta zerreak, jantzi trapuzarrak eta tera kalera. Egi parranda, harmonia unian. Biba lezo eta biba zuek. Gora trapuzaliak, gora inauteriak. Lezoar eta kanpotik etorritako guztiei. 2 urte luze pasa dira azkeneko aldiz tapujalei ogi etorria emateko bildu ginenetik. Badirudi
urte hauek gure bizitzan galdu egin ditugula. Bi urte hauetan, Trapujale isil-isilik jetxi da eta hor goiko balkoian egonda. Falta botaten zituen bandera txuriak, musika banda, txistulariak, zanpazarrak eta noski jendearen algarak eta ongietorriak. Aurten posik eta alai jetxi zaigu Jaizkibeldik, baino bere posa ez da bete-betea izan. Plaza honetan bere lagun batzuk falta direla jakin du. Hainbat etxetako jendea juntzaigu betirako. COVID da edo beste arrazoi batzuegatik. Hauetako bat nire lagun mina zen Jose Javier Anuariz, guz lagunentzako. Urte mordoan Sirikus ateratakoa. Sirikusen bihotzez eta jokaeraz ere. Plaza honetan zaudeten askok ezagutzen zenuten, eta nerekin ados egongo zeate, norbait jatua bazen sirikatzen, bera zela. Deigarria zen mutil honena, zeren etzitzaion mozorrotzea gustatzen, baina Sirikus ateratzeko prest zegoen beti. Ostilar horin makin bat korrikaldi egina zen jendearen atzetik, eta baten bat ere agian gogoratuko ditu erratzakin jasotako golpeak. Dagoen tokitik bere irrifar maltzurrarekin eta bere osasunako kamiseta jantzita duela, Trapujalen jetxiera ospatzen ari dira, ziur nago. Niretzako ohore bat da nire lagun zenaren guzei eskerrak emanez, horren beste urtetan, inauterietan, Sirikus bezala ateratzegatik. Bere emazte Amariari emango diogu oroigarri. Alkate jaunak emango dio oroigarri. Bueno, gabon denoi, eta eskerrik asko eman Trapujale taldekoei, iaz ere Zirikuen liburu atera eta esku horri markan ere aipamena egiteatik, eta aurten horrelako oroigarri polit bat eskaintzeagatik. Benetan oso eskertua gaude. Eta, Jaliskok esan duen bezala, bai, ez zuen mozorrotzea gustoko, baina ezagutzen zenutenak badakizute jendea izirikatzea eta brometan ibiltzea asko gustatzen zitzaiola, eta Zirikus jastea disfrutatu iten zuen eta oso gustora iten zuen hori, bere pareperean sartzen zen. Eta baita ere Trapujale taldekoei eskerrak eman, horrelako giroa sortzeagatik 35 urtetan, errexia esaten diela, baina lan asko dago ratzean. Osea que, disfrutatu zuek ere inauteriak eta gora lezo. Orain penak astu, dantzan egin, alduzuten barre gehien egin, eta bizitzaz eta inauteritaz disfrutatu. Eta formal ibili. Ikusten duzu plaza nola dagoen, jendez beteta. 2 urten ez da atera, hor balkoian egondu da pandemia 2 urtetan, eta aurten, jendeak gogoa dauka, eta gainera 35. urtea da, Trapujalena. Eta oso pozik gaude, beti bezala, jendeak herrian Trapujale zehatzen duelako, ez jarraitzen duelako. Trapujale duela 35 urte asmatu genuen eskal inauteri bada. Jaizkibel herriko hainbat leku ezberdin ikutzen dituna, eta oso errotuta dagoena herrian, herri eskolan, ikastolan, haurtzandegian, aurrak txiki-txikitatik Trapujale bizi dute, eta, histori asmatu bada, ipui bada, baina herrian oso sartuta dagoena. Ziriku bezala
urtero oroigarri bate banatzen dugu herrian inauterian lagundu duten jendeari, ez? Eta kasu honetan, Jose Javier Anuariz gurekin ateratzen zen ziriku bezala eta pasaden urtean hiltzan, eta horregatik, berari eskaintzen dio gaurko eguna, ez?